Bi museotan historia partekatua. Bereizi dabe Gernika Lumon. Horratz begia, gerrako umeak izeneko erakusketa inauguratuz. Euskal Herria Museoak eta Gernikako Bakearen Museoak, Gerra Zibilean Euskal Herriko umeek izan eben erbestealdiari buruzko erakusketa bat edegi dabe aldi berean. Erakusketa honek 1926ko gerran Amerikara, Belgikara, Kataluniara, Frantziara, Britania Handira eta Sobietar Batasunera ebakuatu ziren Euskal Herriko 34.000 umek baino gehiagok egin eben bidaia dauka oinarri. Memoria hori hurrengo belaunaldiei transmititzeko sedea edukitzeaz gain. Ekitaldi honetan, Leixuri Arrizabalaga Garruza izan da Euskara Kultura eta Kiroleko diputadua. Nik, balenik eta behin eskerrak emoten hasi gura neuke, erakusketaren komisarioi egindako lanagatik, Juiteri, eta baita be, Monikari, eta baita be, Gernikako Bakearen Museoa eta Euskal Herria Museoko lantalde osoari. Eta zelan ez, eskerrik beroenak bebai, erakusketa hau posible egin daben guztiei, intxorta 1927 Kultur Elkarteari, Birminghamgo Unibertsitateari, Basque Children Association Euskadiri, Gernikako Bakearen Museoari eta Euskal Herria Museoari. Baita, proiektu honetan parte hartu daben gerrako umeei eta bere zenidei kursita zetuteko aukera aukidot, zoragarria benetan. Zeure esperientzia gugaz partekatu al izetea, eskerrik asko bihotzez. Zeuen testigantzat dire, erakusketa honen uina, erakusketa honen birikia bihotza. Horratz begia, gerrako umeak. El ojo de la aguja, niñas y niños de la guerra, erakusketa aurkezteko deitu zaituztegu. Alkarlanaren emoitza da, gaur aurkezten dugun erakusketa hau. Eta alkarlanak, hain zuzen be, albidetzen dau gure memoria historikoa eraikitzea eta gizarte osoari zabaldutea. Museoak ezinbesteko tresna dira ondarea balioan jarteko eta historia transmitiduteko. Gure kasuan, Euskal Herria Museoak euskal identidadea zabaldu eta indartzeko egiten daulan. Eta erakusketa honek, hain zuzen, hori gogorarozaten deusku. Gure historia ez tala liburuetan edo artxiboetan soilik existiduten. Gure historian, umeek erbestean egon arren, beraien kultur jarduerakaz euskal identidadea bizirik mantenidu ebela erakusten deusku. Dantza, musika, kanta, horiet danak gauza gaur egunean aixiaren gauza direzela emoten dauzenak, tresna politiko bilakatu ebesan, erbestean, egozan, aur arek, beren herrian, Euskadin jasotzen ari zanaren barri emoteko. Salaketa modura erabili ebesan, dantza, musika eta kanta. Kulturaren bidez, salaketa politikoa egin eben. Da adibide horren adierazgarri dira elai-alai taldeko umeak. Frantzia osoan euskal dantzak eta bestiak zabaltzen jardun ebenak beren sustraiei eutziz. Hau Gerra Zibileko umeen testigentzetan dago oinarrituta eta bi espaziotan garatzen da. Gernikako Bakearen Museoan eta Euskal Herria Museoan. Bi museo, bi begirada osagarri eta helburu amankomun bat. Memoria historikoa zaintzea eta belaunaldi barriei transmitidutea. Ez da soilik iraganari begiradako erakusketa bat, etorkizunera begiratzeko tresnabe bada. Gure historiako horri ezezagunak ez galtzeko deia da eta ate bat zabaltzen dau beste hainbeste kontakizun be azalaratzeko. Gaur egun bizi dugun etorkinen egoeragaz empatia be pizteko, gure lurraldera heltzen diran ume eta gaztetxoen egoera be ulertuteko. Amaitzeko, azpimarratu gura neuke erakusketa honetan nabarmendudan mezu indartzua. Erbestean egon arren euskal aurrek euren identidadea, euren kultura, euskal kultura bizirik mantenidu ebela. Eta gaur hemen gu gara horren lekuko eta guk aitortza egiten diegu. Gu gara transmisio horren urrengoko katearen eslaboia. Gozatu eta esposizio erakusketa honegaz batera hausnartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Eskerrik asko.
Bestetik, Jose Maria Gorroño Etxebarrieta, Gernikako alkatea eta Bakearen Museoko Fundazioko presidentea izan da, eta berba hunkigarriak partekatu dauz. Gaur zabaltzen dugun erakusketa, 1937an, 34.000 baino ume gehiago joan ziren, euren etzie, euren gurasoak, familize, lagunek, dana itxita. Kataluniara, Frantziara, Belgika, Rusia, Inglaterra, leku askotara. Hau ez da eskuteta geratu bier. Gure dugu aldanik eta jente gehiagok ezagutzea. Ezin dugu memoria historikoa galdu, memoria historikoak laguntzen deu violentzia baztertzen. Memoria da erremintxe bat, bakien eta giza eskubideen balioatan ezitzeko. Bueno, hoy me dirijo a ustedes con un profundo respeto y dolor por lo que vivieron los niños y niñas de la guerra. Probemos a cerrar los ojos y oír las sirenas, las bombas, las explosiones que aturdían, la muerte y los gritos de las personas en la calle. Intentemos comprender lo incomprensible que era esta situación para los niños en ese momento. Las heridas, las mutilaciones, el dolor físico y moral de ver a sus padres morir o marchar a la guerra, la incomprensión de no saber por qué sus padres no podían protegerles y permanecer con ellos. En cambio, preparar sus maletas o sencillamente alistarles con una muda de ropa para enviarles a otros países con tal de salvar sus vidas. Miles de pequeños que en 1937 se vieron obligados a dejarlo todo atrás, lo que quedaba de sus hogares, familias y amigos, partieron de nuestros pueblos y ciudades porque la violencia y el miedo les perseguían y debían salvar sus vidas. Niños que pasaron las fronteras con pocas cosas o casi nada en sus manos. La maleta que más pesaba y llevaban a cuestas era la del dolor de no ver más a sus padres y la cara del exilio. ¿Qué sociedad era esa tan oscura y enferma? ¿Y cuál es la que vivimos ahora? ¿Cómo podemos asegurarnos de que ningún niño vuelva a perder su infancia por la violencia o la intolerancia? Vivimos actualmente acontecimientos de vergüenza y dolor. Una sociedad que ha visto la muerte de más de 50.000 niños palestinos y cientos de ellos muertos de hambre y desnutrición. ¿Esa es la sociedad que queremos? ¿Una sociedad de indiferencia ante el dolor y la guerra? La memoria de los niños y niñas de la guerra nos reclama de muchas maneras. Uno, que la violencia se vive en todos los ámbitos, desde el combatiente hasta los más inocentes, que la guerra de una u otra manera nos toca a todos. Dos, que la infancia no se debe vulnerar por ningún ideal político o proyecto de poder que justifique arrebatarle la vida a un niño. Y tres, nos invita a educar a las nuevas generaciones en el respeto, la solidaridad y la paz, en el fortalecimiento de nuestra democracia para que nunca vuelvan a repetirse aquellos horrores. Hoy, al recordarlos, queremos también reparar su olvido. Gracias al trabajo de asociaciones, familias y descendientes, sus nombres vuelven a salir a la luz y con ellos la dignidad que merecen. El mayor homenaje que dar a aquellos niños y niñas es asegurar que su historia no se pierda, que su dolor no se olvide. Ellos no pudieron elegir sus destinos, pero nosotros sí podemos dignificar su memoria. Luchemos para que nunca más un niño tenga que abandonar su tierra por la guerra. Hoy los miramos con emoción y respeto
y con el compromiso de que sus historias quedarán en la memoria de las futuras generaciones y pueblos. Eskerrik asko, nik ikusten dut aben, gerrie biziguenak eta gerneketik urten bierra ukingoana ume bat, horra ukurzita, eta benetan niko negeuseko intzuten dute zenien, hemen berbetan eronaz Jose Ramon Garaigaz, zelan beha, nire familizen be, pasesan. Nire ama, umetxu edala, eta beran aiztak, bai, eselizioa bizi bierra ukingoen frantzizien. Eta nik olako ekitaldizietan gogoratzen dozuz gure barik, eta emozioz betetan zara. Baina, oin ikusten duzen nien telebistan, gazan zepastan da ben, arekumiek, janbarik hiltzen, benetan hori da, tristie eta negarretxeko gogoa emoten dugu. Osea, ketan ogin bio zeuzer, holako guzek ez dizien gertatu gehiago. Erakunde laguntzailetako ordezkariak parte hartu dabe, intxorta 1997 kultura elkarteak besteak beste, hain zuzen ere Monika Jato ere izan da bertan, Birmingham Unibertsitateko irakaslea, eta Memorias Transgenerational Care ikerketa taldeko kidea, eta Josu Txueka ere izan da EHUko irakaslea. Erakusketa honen ikerketen eta historian garrantzitsua izan diren protagonistei buruz aritu dira hauek, gerrak gauzatzen dabien sarraskiak eta injustiziak salatuz. Erakusketa hau, esan dutenez, eta ikerketa luze baten ondorioa, eta abiatu ginen oain dela urte batzuk, eta oain dela urte pare bat, jarri genuen lehenbiziko aldiz, Arrasaten, gero Zumaian, eta honera etortzea da guretako ohore eta aukera oso ederra. Zergatik, denok dakigun bezala, Gernika kontu hoietaz leku esanguratsuenetako bada Gerra Zibilaren kontestuan. Ez bakarrik bombardaketaren gatik, baizik eta esate baterako, hemendik oso metro gutxira, 1936ko urriak 7 hautatu zuten lehendakari Jose Antonio Agirre. Eratu zuten Eusko Jaurlaritza. Gauza guzti hoietako asko bultzatu ziren, diputatuak aipatu ditun ekimen kulturalak, dinamika kulturalak erbestean eta horrela, Eusko Jaurlaritzari esker. Egundoko protagonismoa izan zuen Eusko Jaurlaritzak ume hoien erbesteaz. Eta Jose Antonio Agirrek, gerra bukatutakoan, 1941 eta hurrengo urtean argitaratu zuen, liburu bat, bere gerraren memoria eta ibileraz hitz egiten zuna. Liburu horren izenburua zen, de Guernica a Nueva York, pasando por Berlín. Izenburu horrekin, milaka umek idatze zezaketen olako zerbait. Umeak izan ez balira, eta izango balute zera Jose Antonio Agirrek zeukan heldutasuna, idatzi zezaketen olako liburuak. Esateako, baten batek idatzi zezaken. De Bermeo a Buenos Aires, pasando por Donibane Loitzune. Beste batek idatzi zezaken. De Portugalete a Cardiff, pasando por Stoneham. Beste batek idatzi zezaken. De Donostia a Donibane Garazi, pasando por Burdeos. Eta horrela, helmuga eta zera egoera ezberdinak jasan edo pairatu izan zituztenak erbestean. Zergatik erbestera? Erbestera jun ziren, Espainiako Gerra Zibila izan zelako, lehenbiziko aldiz, historian zehar, gerra orokorra. Ez zitula baztertzen, gerran zuzenean ari zirenak. Eta hori hasieratikan. Esan behar dugu, famatua da, noski famatuena, Gernika pairatu zuen bombardeo importante hori, baina gerra hasi bezain laster, astebete pasatu gabe, esateako, Otxandion, 50 piku
60 inguru hildako izan ziren, frankiste bombardotu zutelako helburu militarrik gabeko herri bat. Eta hori biderkatu zen, edo hori errepikatu zen, gero Irunen, esateako, gerra zibezain laster, eta gero Eibarren, Bilbon, eta Gernikako bombardaketa iritsi arte. Bombardaketa hoiek, adierazi zuten, gerra orokorra egiten zutela frankistek, edo nazionalek. Hori dela eta isua nagusitu zen. Eta hori dela eta saiatu ziren, egin zuten bezala, Euskal Herritik kanpo, gerra leku horietatik kanpo, umeak, emakumeak, zaharrak eta bar ateratzen. Eta hori dela eta gorpuztu zen, Espainiako gerra zibilean, umeen aldetikan, izan zen erbesteratzerik haundiena. Ipar frontetik atera ziren barkuz, beste batzuk atera ziren lurrez esatako Irungoak eta horrela, eta osatu zuten multzo ikaragarri hori. 30.000 lagun, 30.000 inguru ume izan zituna. Bai? Eta guk Gipuzkoako ikerketa egin genunean, neurri batean harritu ginen, zeren pentsatzen genuen, 10.000 inguru izango zirela. Gainditu genuen errez kopuru hori. Eta gaindituko dugu, segurazki, Bizkaikoa bukatzen dugunean. Errealitate, eta ez da bakarrik errealitate kuantitatibo, oso importante bat, baizik eta kualitatibo zer gertatu zen. Eta hemen, nik ezin dut denbora askoz gehiago hitz egin ta horrela, baina esan behar dut hori. Leku askotara jun ziren, baina batez ere izan ziren 4 herrialde, 4 kokaleku. Frantzian, Belgikan, SSB-en, Unión Sovietika delakoan, eta Britania Hundian. Eta berriro bueltatzen gara parkatu Gernikara. Zen esateko, Britania Hundia gerra horrekiko zinikoa zen, hasieratikan. Baina Gernikako bombardaketak aldatu egin zuen gobernuaren eritzia eta lehenbiziko aldiz Britaniako Hundiak errestu edo lagundu egin zuen edo posible egin zuen Britania Hundira 4.000 jutea. Gauza guzti horietaz egin dugu ikerketa. Eta ikerketa oso serioa da. Oso seria da guk egindakoa. Espainiako artxibo nagusietan, Salamankakoan, Archivo General de la Administración delakoan, Archivo Histórico Nacional delakoan, eta Euskadiko artxiboan, noski, Kataluniako artxiboan, Frantziako artxibo departamental askotan, eta gero tokian tokiko hainbat artxibotan, hemengoak. Hori dela eta azalaratu genuen, ezagutzen genuen errealitatea, baina errealitate asko zaundiagoa. Eta asmoa daukagu, esan dizuen bezala, zabaltzeko Bizkaira, egiteko Euskal Herriko osoko umen historia. Eta bukatzeko. Alkate jaunak esan du, eta uste du deputatuak ere bai aipatu du, baina gelditu naiz berak esandako bitzekin. Errespetu eta dolor. Errespetu eta minez bukatu behar dut hau. Esateko. Gaur hemen ikusten dugun erakusketa, problematika hori, gerra orokorrak sortarazten dutena, umeen eta jende guztiaren erbesteratzea, gaur egun zoritxarrez, 21. mendean errepikatzen ari da hainbat tokitan. Eta denok daukagu aurrez aurre, egunero, informazioa horretaz. Palestinaz hitz egin behar dugu, errespetuz eta mina hundiz. Eta bukatzeko ja, eta berriro Gernikara bueltatuz, Iparragirrek, beste erbesteratu bat, 19. mendekoa, idatzizun, badakizue, gure Gernikako arbola. Eta hor, pasarte batzuk oso ezagunak dire. Baina beste pasarte batzuk ez dira inezagunak. Eta badauka pasarte bat esaten duna. Erregutu diogun jaungoiko jaunari, pakea emateko orain eta beti. Nik esango nuke. Erregutu, eskatu, exigitu, desaiogun mundu osoari, Palestinari, bakea, beti eta betirako emateko. Viva Palestina libre, free Palestine, gora Palestina, eta ume horiekiko, palestinar guztiekiko, gure elkartasun bizena, Gernikatik.
2019 urtearen amaieratik ona, Euskal Herriko umeen erbesteratzea ikertzen hasi ginenetik, Intxorta 1997 kultura elkarteko kideek kontuan hartu ditugu aurretik egindako ikerketa lanak. Eta dozenak artxibo bizitatu ditugu Europan, Amerikan, Espainiako estatutuan eta Euskal Herrian. Lanen ondorioz, bi gai garrantzitsuarekin konturatu gara. Lehenik eta behin, erbesteratutako haur horiek bizi ziren jatorrizko herrietako artxiboak, 1940 erroldak, oso garrantzitsua dira goragoko mailako beste artxiboetan nekez agertzen dena ezagutzeko. Hau da, erbestean jaiotakoak nortzuk izen ziren ezagutzeko. Gipuzkoako ikerketa egitean, erbestean jaiotako 300 ume aurkitu genituen. Inungo artxibotan dauzena jasota. Eta orain, Bilboko udalaren artxiboen laguntzari esker, badakigu 226 ume erbestean jaio zirela bilbotarrak. Eta horietarik, dakigu baita ere, 76 behintzat bizirik daudela gaur egun, Bilbon. Bigarrenik, funtsezkoa da bizirik dialuten personekin eta haien ondorengoakin lehenbailen harremanetan jartzea. Elkarrizketak egiteko eta gure ikerketa lana aberasteko. Gipuzkoan, erbestera joan ziren edo erbestean jaio ziren 55 umeek elkarrizketatu genituen. Eta haien 81 ondorengoakin harremanetan jarri ginen. Harreman honek osteko ikerketa gaia gizarteratzen lagundu zigun. Lurraldean erakusketa ibiltire bat egin genuelako. Arrasaten, Zumaian, marzoan Andoain gora, eta ekainean Bruselaseko Euskal Etxera. Harreman Gipuzkoako Foru Aldundien laguntzarekin, baita epaitu behar da. Erakusketa horren zati bat, hona ekarri dugu eta hemen dakuzu erakusgai. Gaur egun, Bizkaian, Araban eta Nafarroan ari gara ikertzen. Orain arte, almariz karizketa egin diogu erbesteratutako personei eta haien beste 10 bat ondorengoakin jarri gara harremanetan. Gure helburua Euskal Herri osoko erbesteko umeen erakusketa orokor handi bat egitea da. Eta ja, badaukago lekua eta eguna, eta izenbida. Maiatzaren 22an, 2027an, Bilboko Itxar Museoan. Santurtzitik, Southamptonera, Habana ontzia, irten zauen egun berberan. Une honetan, gurentzako arazori larriena erbesteratutako neska mutikoekin harremanetan nola jarri da. Gu eurekin edo eura gurekin. Horregaitik, dokumentatuta ditugun Bilboko artxiboetako 76 aurren zerrenda, zuen edabideetan argitara dezatzuen eskatu gura dizuegu. Ikerketa honetako beren lekukotzat eta esperientziak ekarri nahi badituzte, gurekin bat egin dezaten, telefonoz edo posta elektronikoz bidez, 6-8-4-2-0-3 bat, edo Intxorta 1997 Eta bukatzeko esan, kruzita hemen dauela, baina baita dauelan behien jarrita, beste gerrakume bat, arrasatekoa, eta bere izena dela Olga Vitoria.